Betoño Industria Poligonoa, Gasteiz. Musika sortzen ari dira pabelloietako batean. Soinuak musika lokalez jositako korridore luzeetatik datoz. Taldegune, egun gurean dagoen entsegu lokalgunea handienaren dira. Yo siempre suelo comparar la música kirolarekin konparatzen dut beti. Zenbatek jokatzen dute futbolera. Asko, futbol zelaiak nonahi aurki daitezke. Aitzitik musikazaleek ezin dute gauza bera egin, ez baitago ondo prestaturiko musika gunerik. Necesita un sitio específico donde juntarse. Horregatik sortu du Aitor Ruiz Gardulo, betagarri taldeko gitarrista ohiak taldegune proiektua. 40 bat entsegu lokalek osatzen dute taldegune, eta ia 200 musikarik eta 43 taldek konpartitzen dute leku hau. Era guztietako musika estiloek lekua aurkitu dute pabelloi honetan. Tocan junto, la gente comparte elkarrekin jotzeaz gain esperientziak eta kontaktuak banatzen dituzte, eta horrek giroa sortzen du. Taldeek elkar ezagutzen dute eta ideia ugari izaten dute. Y surgen muchas cosas, muchas ideas. Pon el puño arriba cuando escuches mi canción, tú también puedes gritar. ¡Viva la revolución! ¡Viva la revolución! ¡Viva los revolucionarios! Doinuak entzuten dira lokal batean. ¡Viva la revolución! ¡Viva los revolucionarios! ¡Viva la revolución! Batez ere, indarrapen ezaugarria da hori, kritika sozial asko duela, kritika politikoa nahiko baduela baita. Elegí un mal día para dejar de rapear con rabia, por eso en el micrófono sonar buen rap ya. Si me coge la boca, rimaré con la navia. Mira, la sociedad está llena de suciedad y rabia, solo sabe hasta el papa. Yo creo que se pasa la raya, si nos atacan, vamos a revolucionar más. Con las tripas del último cura, vamos a ahorcar al último político sin conjetura. Oinarritzen gara hori, gaur egungo egoeran, eta gure letrak agertzen dira hori, herritik, agertzen dira kaletik, eta agertzen dira gu bizitako gauzetatik, ez. Viva la revolución, viva los revolucionarios, viva la revolución, hermano. Zure esan dezakezu zer bizi ditzen duzu zure kalean, eta zure auzoan eta zure herrian, baina ematea esa visión global, no? Jendeak ere ikustea, batek entzuten badu gure musika, ez dakit, Bartzelonan edo Galizian, basatea, jolin, pixkat ikustea gure egoera zein den, ez, eta batez ere ulertzea. Kodigo Habana euren abestiak lokal hauetan sortzen dituen beste talde bat da. Dantza egiteko taldea da, bai hori. Taldea 2008an sortu zuten, Euskaldun biren eta 5 kubatarren arteko adiskidetasunaren fruitua da. Latin jazza, funkia, merengea edo roka estiloak uztartzen dituzten 7 musikari dira. Kodigo Habana izenburu berak dionez, musikaren kodigoa da. Kubatik, Habanatik ekarritako musika, beste hainbat estilorekin nahazturik. Nahasketa honetan, Kubako kulturak garrantzi handia du. Bai musika sortzean, bai abesteko eran, baita abestien hitzetan ere. Kubakoak dira erabat. Musika Kubako kutsuarekin, Kodigo Habana, Jardin de Falerinan izango da entzungai abuztuaren 7an. Sube, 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 sube!